Kermanen ametsak. Amets bat izan nun, ez dizko amets bat. Ze, posik ikusten zaitut, Amets gozoren bat izan duzu bart gauean, ala? Amets gozoren bat, ez. Baina ametsei buruzko liburu bat ari naiz irakurtzen. Eta, antza denez, amets positiborik apenas egiten dugun. Gehienak txarrak. Zelako tontakeria da hori. Nik amets gaizto gutxi egiten dut. Zuk bai uste. Kontua da, esnatutakoan, amets gehienak ahaztu egiten ditugula. Liburu honen arabera, apenas gogoratzen dugun ametsen 110. Eta gogoan hartzen ez ditugun ametsak, txarrak izan behar dira derrigorrez, agian onak izango dira. Zazi maizu horiek ez dakite ezer. Oi, estatistikaren bat egingo zuten, emakumea? Estatistika. Zeren inguruan. Ametsak gogoratzen ez baditugu nola jakin onak ala txarrak diren. Izaro, apenas ulertu didazun. Gogoratzen ditugun ametsen artean egin dute estatistika, eta gehienak txarrak dira. Horregatik pentsatzen dute, gogoratzen ez ditugunak ere txarrak izango direla. Bagian arrazoi izango duzu. Bai? Bai. Gaur, zurekin egin baitut amets. Izaro, oi! Apenas aditz laguna erabiltzean, aditz laguntzaileari N marka ipini ohi diogu. Amets positiborik apenas egiten dugun. Apenas ulertu didazun. Izaro, zuk amestu duzu inoiz norbait hil duzula? Askotan, baita lotan egun gabe. Oi! Mila esker, Izan ere norbait hiltzen duzula. Amets egitean, bizitza luzatu egiten omen diozu. Eta animaliak akabatzen dituzunean ere... Gauza bera. Kerman, horiek zinezkeriak baino ez dira. Batek daki. Ikusi egin behar, biotatik nor hiltzen den lehenago. Kerman, mesedez, Horrelakorik ametsetan ere ez da zaten. Izaro, eta zuk amestu duzu inoiz zeure buruaz beste egin duzuela? Oi! Ez aldanko zu gaur pentsamendu alaiagorik? Izaro, kontrolatzen zu esku hori, Azkenean hil egingo nauzu. Ta zer nahi dozu ba? Ondo merezita kontu makabro horiekin. Ez jarri horrela, ametsak horixe dira, ametsak... Bai, baina nik aukeran nahiago dut Brad Pittekin egin amets, eriotzarekin egin baino. Ba hori okerragoa da, Izan ere, sexuarekin amets egiteak, sexu faltan zaudela esan nahi mundu. Kerman! Bereiz ditzagun hil, akabatu eta norbere buruaz beste egin. Hil pertsonak hiltzen dira. Akabatu oroar, animaliak. Suizidatzeari berriz, bere buruaz beste egitea esaten diogu. Nahi baduzu utziko dizut liburua irakurtzeko. Liburu hori irakurri? Ez da ametsetan ere. Zu baizu Izaro, hori umorea daukazuna. Zu hil ere barrezka hilko zara. Jota hau txilakoen kontuekin. Ez aldio liburu horrek ezer positiborik? Honen arabera, apenas izaten dugun gizakiok pentsamendu positiborik. Antza denez, erreprimitutako sentimendu primitiboak agertzen dira ametsetan. Horregatik egiten dugu amets esate baterako, anaia hiltzen dugula. Edo, nagusiak bere buruaz beste egiten duela. Bueno, Kerman, nahikoa dugu hilketa, ere hilketa eta bestelakoekin, Sexu ere nahiko sentimendu primitiboa da. Horri buruz ez aldio ezer liburuak? Bai, noski. Antza denez, apenas duten zerikusirik amets erotikoek sexuarekin. Zer esan nahi dute da? Ba, antza denez, amets erotikoek zerikusi estua dute eriotzarekin. Oi! Kontu xelebrekin aritu da gaur ere Kerman. Lehenik eta behin, apenas erabiltzen dugunean, aditz laguntzaileari N ipini ohi diogula ikusi dugu. Apenas duten zerikusirik ametsekin, edota apenas ulertu didazun. Bigarrenik, ikusi dugu pertsonak hil egiten direla, eta animaliak oroar akabatu. Era berean, suizidatzeari bere buruaz beste egitea esaten zaiola ere azaldu zaigu. Horixe gaur ikusitakoa, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.